laino arteko bidaia, lurralde magiko batera. Jingle, jingle, jingle herri, hauxe da jingle herri, zatoz ere ikustera, gurekin batera. Jingle, jingle, jingle herri, hona hemen jingle herri, beti alai, beti pozik, hemen zaudenetik. Jingle, jingle, jingle herri, gozatu jingle herri, jingle herri, bat gehiago zara. Jingle Kids. Traban sukaldaria. Kaixo, Marian, usai gozoa dago hemen. Jateko zerbait behar dut, badaukazu ezer? Gozokiren bat? Zer gertatzen zaizu? Zerbait darabil buruan eta bueltasko eman behar dizkiot, premiazkoa da, eta Pantxok esan zuen. Zaude, zer esan zuen? Abai, gozokiren bat jan ondoren asko zobeto pentsatzen dugula. Ai. Eta zer da buruan darabilzun hori? Zertzen hori? Arraina marinatzeko saltza, baina oraindik ez dago prest. Eta ez dizut esan probatzeko, ez dut nahi hemen bazterrak nahasterik. Eta bazterrak nahaztuko banitu zer? Orduan hau erabili beharko nuke. Ondo dago, ulertu dut. Hemen daukazu bihurrialakoa. Mil esker, oso atxekina. Txokolate apur bat ematen badidazu, erdiban egingo dut zurekin. Baina ematen ez badizut. Ez dugu jango. Jakina, bueno, zergatik zaude kezkatuta. Gaur zer egin hausnartu behar dudalako. Aspertuta nago. Ba, bilatu zer eginen bat, lan egiten dudanean naiz aspertzen. Bai, ideia bikaina. Sukaldean lagunduko dizut. Begira zer egin duzun. Lagundu beharrean beti arazoak sortzen. Zoragarria. Elurrari duela dirudi. Zoragarria da? Agertzen zaren tokian arazoak sortzen dituzu. Opila ematen duzu dena irinez estalita. Hori da, bai, opila naiz, opilan deiztuna. Eta zer egingo dugun esango dizut. Zer nazazu oskailuan. Eta norbait datorrenean esan, zer ote daukat oskailuan? Irekiatea eta honen entengo naiz. Oskailuan sartzen bazaitu tango gauza guztiak jango dituzu. Ez, hitz ematen dizut. Gainera ezingo nuke dena jan. No? Ez gutxi etxi zeure burua. Txikia zara baina izugarri jatuna. Zure sabela ondorik gabeko zuloa da. Baina zaude. Agian ez da ideia txarra. Diotenez holtzak buru argitzen laguntzen du. Naiz eta izaki batzuen buru argitzen saiatze alferrik izan. Ez dago ezer argitzeko. Kaixo, Marian! Kaixo, Katalin! Zer da hori? Baina, hone bada bizirik dago, horregarria! Trabanek esan dit oskailuan egon nahi duela, eta nipozik sukaldea txukuntzeko aukera izan dudalako. Karamelua zela iruditu zait, baina ziapea zen. Nork usten du ziapea oskailuan? Iletxu batek artezakeen tokian. Badakizu ziape hori zemina den? Ba ez hartu ezer baimenik eskatu gabe. Karamelua? Ziapea? Baina aztu zaizu gaur argazki saioa eta elkarrizketa daukagula? Biharko egunkarian agertuko da Marian Jingle Herriko sukaldaririk onena. Baina pastela egiten hasi naiz. Pastela egitea erraza da. Edonork egin dezake pastela. Nik neuk adibidez. Berak adibidez, tira etorri behar duzu, mesedez! Bueno, ondo dago. Gazta eta tipula pastela egin dezakezu. Tori errezita. Eta ez ondatu ezer. Ez dut ezer ondatuko, ezagutzen nauzu. Hain zuzen ere horregatik. Sukaldaria naiz, sukaldari maixua, sukaldeko erregea, ontzien jauna zartaginen markesa, Traban sukaldari handiena, lehen urratxa, mas egitea, erraza. Erraza, ez itxutu, askatu, hori nahi duzu beraz, ba hor daukazu. Ja!
Sukaldeko lana lanko gorra da. Ahí viene. Neuke bako dizut zuripanoa! Sukaldeko lana oso komplikatua da. Mariani utzi beharko diot. Nik ondoen egiten dudana egiten jarraituko dut. Grabatzen! Baina nondik hasi ere ez dakit. Gure irakurleek jakin nahi dituzte sukaldari baten urrezko arauak. Bueno, sukaldari batek adi eta erne egon behar du beti. Kaixo, Marian! Zer? Zu ez zara, Marian. Haren tokia hartu dute pastela egiteko. Pastela egiten dakizu? Marianek sukaldearen ardura utzi dit, beraz bai badakit. Itzel! Eta ze pastel mota egiten ari zara? Ez da nabaria? Haragi pastela, gustukoen dudana. Badut laguntzerik? Marianek neukan baino ez du konfiantza. Ondo da, lagundu nahi baduzu, marmelada ondo dagoen probatu nahi dut. Sukaldari batek ez du ahaztu behar, gauzak neurriz pixkatxo bat aski izaten da. Sukaldariak ez du itota ibili behar. Lasai egon behar du, gehiagikerian erori gabe. Zer deritzazu? Itxura ona du, nire aholkuen laguntzaz, sukaldari ona izango zara. Orain labean sartuko dugu. Ez, orain ez dut laguntzarik behar, joan zaitezke. Itzuli ordu bete barru, agur. Baina nik gastatu egin nahi dut. Marian, non dago Marian? Katalinekin elkarrizketan neu utzi nau pastela egiten lagundu nahi duzu. Bai horixe. Errezeta mailan daukazu. Garrantzizkoa da osagaiak ondo txikitzea. Luzaro praktikatzeak ematen duen trebezia behar da. Azapin fin mozteko edo azenarioa ondo txikitzeko. Sukaldeak beti egon behar du garbi baino garbiago. Eta txukuntasunak izan behar du nagusi. Osagaiak ondo aukeratzea ere garrantzitsua da. Eta azken gauza bat, goi mailako sukaldaritzak osasungarria izan behar du. Azukrea eta txokolatea beti neurriz. Benetako sukaldariak hori guztia kontuan hartzen du. Orain gure laguntxoa labean sartuko dugu. Labean ez da erreko, jango dugu gozeak entzeko, ko. Amaitu dugu jada? Eta moztu! Eskerrik asko, Marian. Itzel, joan egin behar dut eta. Bai, susmo txarra izan dut bapatean. Pastela. Ze modu zote dago nire pastela. Pastela eginda dago, trabanek bete du agindutakoa. Zer sartu duzue pastelean? Haragia. Ez, sagarrak sartu ditugu. Eta azak, eta zenarioak. Txokolatea. Hori dena sartu duzue? Bai ba, zergatik egin lau pastel denak batean egin badaitezke traban sukaldariaren errezeta berezia. Nork probatu nahi du, denok batera ez. Orain txeko goratu dut, premiazko egiteko bat daukat. Eta niri zerra elektrikoa itzaltzea azta zait, bani, nien aizko ze, orain ez. Bueno, ba, inor goz ez bada, badaukat astia beste pastel bat egiteko, nork lagunduko dit? Neu! Sukaldari bikaina naiz! Gozoa! Zen azka! Marian, saria merezidut nire lanagatik, ez da ala? Zuk badaukazu jada, zure saria. Eskerrak trabanek bere errezeta sekretuak dauzkan. Gozeak egongo gara, baina aspertu ez gara aspertuko. Alaxe da! Nork itzali du argia? Eta zuk sukaldaria zarela diozu?
Labian ez da erreko, jango dugu gozea kentzeko. Ko.